Kaixo, bideo honetan esplikatuko dut nola marrazten dien angelu baten erdikaria eta angelu osagarriak. Lehendabizi, angelu bat marraztuko dut erregela erabiliz, bai? Edo zein angelu, bale? Eta guain, hartuko dut konpasa, eta egingo dut marka hau. Marka hori egin behar dut, ze honek lagunduko digu, tira erdikariaren markak ondo egiten, bai? Erdikariak ondo marraztu ahal izateko. Ja egin ditut markak eta guain, bale? Erregela jarriko dut erpinetatik tira pasatu dadin erregela eta egingo dut tira marra, bai? Eta ja badago egin da angelu baten erdikaria. Angelu betegarriak zeintzuk dian, 80 gradu osatzen dutenak, bale? Horretarako egingo dut tira angelu bat, bai? Eta neurtuko dugu jakitzeko zenbat gradu ditun angelu honek. Horretarako beti bezala jarriko dut angelu garragailua modu honetan, bai? Hau da, marka honek egon behar du erpinaren gainean. Eta atera zaigu 30 graduko angelu bat. Beraz, ze angelu mota marraztu behar dugu 80 heltzeko, horretarako egingo dugu 80 ken 30 eta ateratzen zaigu 60 graduko angelu bat egin behar dugula. Bai? 80eraino heltzeko. Beraz, hemen bi modutan egin daiteke. Alde batetik hartu dezakegu erregela, bale? Eta kartaboia, bai? Eta zera, kartaboia jarriko dugu erregelaren gainean gure gida bezala, eta egingo dugu falta zaigun aldea 80 graduko angelu bat osatzeko. Eta hemen ikusten dugunez, alde batetik daukagu 30 graduko angelua, eta bestetik 60 gradukoa, eta osatzen dugu 80 graduko angelu bat. Bada espada, berriro jarriko dugu angelu garragailua gainean, ikusteko ea benetan egin dugu angelu tira esandako angelua, eta bai, ateratzen zaigu 60 graduko angelua.